Bajamos micros, por favor. Sí, por favor. Bueno, atzoko gertaerak eta gero, ze adierazi nahi dugu etxetik alkatetzatik. Lehenbiziko gauza, doluminak, familiari, gertatuan drama bada, ni uste Donostia iritsikiat izan da, Donostia guztio gaudela gaur minduta, triste, eta ez dugu familiari pertsonatu zen zaio, eta ez zaio mendik ere, bere disposizioa duela etxemetako zerbitzu guztiak. Bigarrenik izan, gertatu ala leku batean, ezaguna dena, desprendimentuak izaten dielako, eta momentu honetan gainera, obra batzuk egiten eginean, desprendimentu gehiago ez izateko, eta ladera hori estabilizatzeko. Ari gara momentu honetan, ikerketa guztik egiten, jakiteko, argitzeko, zer gertatu den, zehatzen mehatzen. Eta, desde luego, hau edanak egin arte, paseo berria itxibia egongo da, eta horre suposatzen du datorren hastian ere, haste nagusi izan da, paseo berria Donostikatik aurreko Glorizaraino itxibia egongo da. Eta gaur goizeko 9:00 egin da bozeramaileen batzorde bat, eta bertan informatu da, erantzun da galdera guzti erantzun diegu, eta adostu dugu teksto bat, doluminak adierazteko familiei, berehala argitatuko dena.